Libre, libre, libre Palestina, libre, libre, libre Palestina, libre Palestina, sin opresión sionista, libre. Atzean dugun Torres enpresak Israelgo armagintza industriarekin kolaboratzen duela salatzen dugu. Bere besteroetako bat Israel Aerospaz Industri enpresa da. Enpresa honek hegazkin zibil eta militarrak egiten ditu eta estatu sionistako armadaren ekipamenduaren ekoizpenean parte hartzen du. Torres sionismoarekiko harreman kriminalen adibide argia da. Mendebaldeko enpresa, gobernu eta instituzioek Israelekin duten harreman sarearen pieza bat gehiago da. Harreman hauek dira ahalbidetu dutenak Palestinaren okupazio, kolonizazio, apartheid eta garbiketa etnikoa hamarkada guzti hauetan zehar, baita egungo genozidioaren areagotzea ere. Libre, libre, libre Palestina, aske Palestina, libre, libre, libre Palestina, aske Palestina. La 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 Teba, Israelgo farmaziali handiena da eta Israelgo estatuaren oinarri ekonomiko nagusitako bat. Horregaitik, Tebari boikota egitea ez da keinu simbolikoa. Palestinako herriaren zapalkuntza finantzatzen duen baliabide bat mozteko modu erreala da. Beste botika batzuk aukeratzen ditugun bakoitzean mezu argi bat zabaltzen dugu. Gure osasunak ezin du genozidioa finantzatu. Zionismo asesina, gure lurra bolustu, herria irmo ordea, biharamunarekin nabeztuz, biharamunarekin